Euskal Herriko itzuliaren atzoko etapak bigarrenak irudi ikusgarri bat utzi digu ez galdu arretarik. Ez dakigu zer izan daiteken, baina kontua da ikusle batzuek deitu digutela galdezka. Mendi tontorretik ateratzen dela ematen du eta ETB-ko helikopterotik oso gertu igarotzen da ikusten duzuenez. Orb horietako bat izan daiteke? Alegia, bideo eta argazki askotan agertzen diren eta azaldu ezin daitezken ikus anomaliak? Batek daki, era bateko misterioa da.